ideologia, ba, Xabier Etxangizek esaten du, tresna bat dela, transmititzeko tresna bat dela aur literatura, eta aztertzea, ba, derrigorrezkoa da gizarte demokratiko aurrerako batean. Eta esaten dudan gen beti aur literatura, haren gaitz esaten edozein produktu kulturalaz. Baina lehen aipatu dudan bezala, hartzailerik haulenak aurrak dira, eta gaitasun kritiko mugatuena daukatena. Ideologia hori, batzutan kontsienteki sartuko dute beraien letretan, idazlek, eta beste batzutan, oharkabean, azken handenok ditugu barneratuta aurre iritzi eta estereotipo batzuk, eta naiz eta saiatzeko asmoa daukagun gure sormen lanean, ba, inkontzienteki hor daude eta ateratzen dira. Adibeda ipintzearen, idazleak esaten du, medikuaren gana joan zen, eta bueno, euskerak ez daukan ez genero markarik, ikakazua izan ezik eta, bongo, idazleak ez dio genero markarik ipini medikuari, baina gero igual ilustratzaileak ilustratzen duenean gizon bat egiten du. Orduan, ba, bueno, eta igual bere asmoa, hor konexioa ere idazlea ilustratzailearen artean, editoren artean, ba, bueno, ez dakit hor batxutan koordinazio falta edo, hor bai ez naizela sartuko ez dela nire nidarloa. Bueno, literatur lanek errealitatea reproduzitzen dutenean, indar harreman hoiek izon emakumea iranarazten dute, eta genero arrakala ba, unditu dezakete edo gutxitu dezakete.